se sabe cómo es. Gabon denori zer moduz gaude, zerbait esate aldera, aldamenetik egiten zuten gure bersoen galdera. Uixilik ta kontu esaten ondotik jardunda bera, entzundakoak aztu aurretik esaten hasiko gera. Gabonik ere ez da faltako, esateko eta hitzik, eta gaitzerdi hasi gerala, gaur bihar baitegu kasik. Alare gure onen onena, eman nahi genuke pozik, horretarako ez dugu behar belarri tenteak baizik. Beraz guk egin behar deguna, elkarren hitzari tira, ia dardoak iristen diren, besten dianaren erdira. Belarri tente eskean zabiltz, komeni dena hori da. Hori bai kontuz belarri batzuk, asko tentetzen badira. Kontua dugu alegintzea, geure normaletik gora, bersolariak gerala aitor, behar genuke gogora. Ia geronik geure saioaz, geratzen geran gustora, eta gero ni postu ezkero, jendea ere postuko da. Ez dakit bani ariko gera, geure alegin denetan, baina alere gertaliteke norbait ustea penetan. Gu postu eta postuko dira, kantatu dezu benetan. Besteak beti postu aldira, pozik irten zeranetan. Gertaliteke bat postu eta jendea minberatzea, baina garbantzu taldeak hobe elkarrekin beratzea. Makina zera puntu-puntuan, zaila da zu geratzea. Nik helburu dut zure barruko onena ateratzea. Beraz
beraz aztertu nahiko zenuke nere barruko partea, eta onena ateratzeko topatu zeure tartea. Jendearentzat gozagarria izan dedin bitartea, saio berean batu gaituzte teknika eta artea. Bi personaren bi ezaugarri bota dituzu azkenik, ez dut pentsatzen hola direnik, etiketa ta eskemik. Bi ezaugarri soilik aldute Aitorrek eta Andonik. Artea dezun nik ez nekien, nerea teknika zeni. Egon daizula zure esanak, neri barrua bete dit. Egia esan ezin espero ateraldi bat besterik, baina jakina ez ginen egin zuetani gai beretik. Alere zenbat dednik zuretik, zuk zenbat dezun eretik. Nik zuretik alzen bat daukalan, hori da gauza jakina. Neuke zuregan noizbait akaso izan nuen eragina. Sakaurekoa axaleraino ekartzekoa dez grina. Buru barrua diferentea, kanpoa dugu berdina. Arrazoi dezu kopetaz gora, berdina gera zearo. Denbora eta ego aizea ez da alperrik igaro. Ta esan dezu diferentzia buruen barruan dago. Gerora eta haundiagoa, orduan eta nahiago. Desberdina da antolaketa, desberdina da ideia. Buruarena baina kopetek, biek zer nolako leia. Hilerik bate ez dugu biok, hauxe da hau alukeia. Seguridade sozialetik eiten dugu pelukeia. Seguridade sozialean zer esan behar diegu, baldin da bio jarri bagera ez izanaren eredu. Pelukeria anartu eta zerratera dezakegu, ez gera
izan ginen ta horrekin nahikoa dugu. Alaxe da bai joan zaizkigu, burutikan hile denak, baina ez pensa hoiek ditugu, abantaila nabarmenak. Euskal kulturan bihurtu gera, ia ikurrik behinenak. Gu bezain soilak dira egungo, raperorik akeiena. Beraz sormena soiltasunari, lotua dago zeharo. Ideiak sortzen hasi ezkero, buruko tximak akabo. Erori eta hortikan bera, geratu beharra dago. Neri mingainan geratu zaizkit, zuri pixka bat berago. Ezin ukatu hauz bixarronek, badauka bere grazia. Ile laburra polita data, ederra ile luzia. Lixo-lixoa ez da zatarra, kiskurra ez da itxusia. Anasagastin barrako dea, ez degun beste guzia. Beraz hartatik iesi zoaz, konprenitzen dut jakina. Eta Espainien azpikori propio dezu egina. Baina onartu zuetzerala, oso bizargile fina. Aldiro dezu leku berean, baina beti desberdina. Nere bixarrak orain 21 urte du bere jatorri. Oraintxe bata ara joaten zait, bestea ona etorri. Oraintxe beltz ondoren zurita, azkenen tabako gorri. Beti berdin ta beti desberdin, arte deitzen zaio horri. Ez dakit bani lau hile hoiek, itxura txarra daukate. Sobran geratu den zeo zerren, irudipena dakarte. Beti berdin ta beti desberdin, zuk deitzen diozu arte. Goizen batean deskuidatuta, guztiak ebakiate. Orain jiji jaja dabiltza, Aitor Orbi maitakuak. Nere bixarran estetik hauek, ez dira nik nahitakoak.
zuk aldaketak onar itzazu, ta zer horren baitakuak, patilla hoiek ere ez dira, urtainen garaitakuak. Ez dakit banik nere patilak, nundik ta nola datozten. Bizarra txurra pasatzen diet, ez diet luzatzen uzten. Ezkerreko alenda biziko, nola politena ezten. Lanik haundinadet eskubia, bestea bezela mozten. Aritu gera patila kontu, ta aritu bizarrean. Tonua pixkat aldatuko det, eta ez asmo txarrean. Erdi serio jardungo dugu, erdi txantxan beharrean. Esaiguzu zer sentitzen dezun, ispiluaren aurrean. Lendabiziko bururatzen zait, joe ez aiz dotorea. Gero pentsatuz ta zein dago ba hemen ni baino hobea. Ispilu baten oroitzapen bat, badet barruan gordea. Lazkao txikiz gogoratzen naiz, ez dut kantatzen ordea. Lazkao txikin bersoak ezin, genitzake aztu bela. Gogoan daukat 89-en, eta lier nintzirela. Zer horri ere adin kontuan, aurrerantza zoazela. Azal simurtzen asila zaude, azka hotxik iben zela. Hori da hori dena esatea ta esaldi bakarrean. Jose Mielek burua zeukan garai hartan indarrean. Baina esan dezu nunbait ugaltzen ni joala simurrean. Tazuk orain zer sentitu dezu ispiluaren aurrean. Beraikatea erantzi diot, ta berak neri uala. Hemen ziria izaten baita, nork nori eskeni ala. Ispilua maiz lurrundua det, ez dut ikusten aibala. Ispilui gabe konturatzen naiz, azal simurtuz doala. Gaz
gazte sentitu eta ximurtu, azenolako trantzea. Jakina baita txamponek dute aurrea eta atzea. Behin Agirreri batek ziona, Jose latza da zartzea. Ta erantzun zion segiok motel, txarrenadek bukatzea. Ispiluaren gaian ez alda, sekretutxo onbat konta. Ibaino bea zintzeok bada, Aitorrek ala du bota. Behondeiala bide onadek, ez diat egingo kontra. Hori pensaten segi ezakik, abendua balatorta. Orain olaxe esaten diat, ispiluaren arira. Bakarrik egon komunean ta beraz onena hori da. Handikan laister etorriko da, kontua eta distira. Ta irailean enauk egongo, ispiluari begira. Ispiluari aritzea izi, sarri asko ikamika. Bien artean nunbait bazegok, filina edo kimika. Bakarka ez dik ez erresango, ez dik egingo errita. Ie ispilua ze esaten dun, ondoan zazpi jarrita. Ba ispiluak zer esango du, beti galdetzea arau. Ispilu zein da dotorena, erantzuna noski nerau. Neri berdin zait ondoan dauden zazpi bezela amalau. Ez dauka beste ezer usterik, nere ispilua da. Ez adi horrein fuerte mintzatu, itzegin ezak xuabe. Ni txapelketaz ari ninduan, inongo dudarik gabe. Aztu ispilua ta egin adik, txapela undiaren jabe. Amalau ikeuk izan behar dek, ondoan zazpi badaude. Beraz amalau izan behar da, txapelketan aidanean. Amalau izan bat zenbakia izateko azkenean. Aztu besteak eta eu izan alegindu afanean. Ezidan gauza bera esaten parte hartze uanean. Nerea soilik zen mugimendu,
hori zen jake matea. Ezan komeni garaiaietan, aholkurik ematea. Ieu izaten alegindu ai, normala da esatea, baina askorik komeni zaigu, gero ni ez izatea. Bai, baina nola sartu ordea bide edo arauean. Ikondo dakik besteek asko estutu behar hauean. Baina goizeko elkarrizketa han parke zabal lauean. Oroitu nintzan goizean eta oroitu nintzan gauean. Parke zabala eta goiza aipatu, egizaleen antzera. Ta entzulek hartua dute erdi flipatu tankera. Txapelketari utzi nion da, behin ordutikan aurrera. Hotel hartara neu joaten naiz, gazteak sosegatzera. Babai goizean bila etorri zen, hau anfitrioi bezela. Zortziretako ni beinatekin bera azaldu nintzela. Hirurok bertan pasiatuta elkarrizketa itzela. Pasa zirenek pentsatu zuten dena trampa izan zela. Txapelketatan badara magu, ia eun bat urte. Orduz gerostik aldaketaren joerak jogaitu fuerte. Ara txirritata, ara Aitor, mesede edota kalte. Leno trenean joaten ziren, orain trainer bat daukate. Bezperan plater kombinatu bat, ta goizean bitostada. Goizean denak urduri eta lengoza.